Ahalduntze linguistikoak hizkuntza komunitatea trinkotzeko tresna gisa nola eragin dezakeen aztertuko dugu udaltopeko 17. edizioan. Hitzordua Lasarte Oriako Manuel Lekuona kulturetxean izango da, maiatzaren 22an eta 23an. Topaketa Kataluniara begira hasiko dugu, bertako gakoak eskainiko dizkigu Marina Masalle, hizkuntza politikan aditua den filologo eta soziolinguistak. Gertuagoko beste esparruetan urratsa nola lantzen ari diren ikasteko aukera ere izango da, besteak beste, politika, feminismoa, irakaskuntza, lurralde ezberdinetan garatzen ari diren praktika honekin eta talde lanarekin osatuko da 2 egunetako egitaraua. Izen ematea dagoeneko zabalik dago, maiatzaren 12 arte. Jardunaldia jarraitzeko 2 aukera izango dira, Lasarte Oriako kulturetxean edo online. Prezioa aukeraketaren araberakoa da, 70 eurokoa osteguneko bazkaria eta 2 eguneko hamaiketakoak barne kulturetxetik jarraitu nahi bada, eta 30 eurokoa online ikusteko. Izen ematea udaltop.eus webguneko formularioa beteta egin behar da. Eta egitaraua bertan dago ikusgai. Elkar ikusiko dugulakoan, izango duzue gure berri.